urtarietan zile bat atea eta esatea Jesusua zala oso zailagoan. Baina inuan sistema orduan zion honenakin, era moldiak. Eta moldiak aluminiozkoak eta berotzezienak. Porque gauza batek moldia itia egon gogoan, baina berotzezana txapa enrollada. Enrollable, no esan ja. Tronkuak iteituan, tronkuak ebakitzen neurri batea. Normalien esateguan 2,44 por 1,22 esateguan tablerua, neurri hartan 2,50koak. Jutuan roilua desenrollatzen. Kutxile bat zitzekan, eta roilua bueltak ematen izan bezala, ateatzegoan pelikula bat. Eta ateatzegoan pelikula hori, generalian 16 o 20 milimetrokoa. 20 milimetrokoa, dezimakoak. Ateatzegoan hori. Eta hori tuan, sekatzen jarri, sekatzen lagatzegoan, menditzean, da lagatzegoan hori bat, eta geho, ebaki neurrira baki, eta itegoan tableruak. Hiri matei saltze ziren, metroka dara, saltze ziren. Eta hori ekartzegoan tableru, txapa hori, orduan ez txoma, hiri komeni zagen eta hauzriok eta jazta. Zitxon neurri batian. Kartzegoan ikua, tortzegoan paketetan sokakin lotuta, eta ikartzegoan da ebakitegoan neurri honetan. Honek 55 baldin ba, 60 por 50 o dakana. Hori, jarri, maigenia jartzegoan, iazte izan kola maten. Balde batien kola egin, da bortxa zeakin de rei de zakaton. Txapak esateituan milimetroko, txapa normala ezitzekan 6 dezima. Baina txapa honek hau desenrollatu diteuen. Hau rollotikan ateatzeuen tableru egiteko, tableru egitezan bezala. Eta orduan, hori diteuen igual, hartu plakak eta zenbateko plakak, ezian, 60koa, 55 balen baka 60koa. Eta beste hau, hartu kola eman, beste plaka, beste plaka, eta iteuen ean, honek bost egusik egin, bost txapa. MST ikusiko da, hori. Pieza eta zanean, iteuen ean, zenbatekoa bihardik? 10koa honek. Hori oita bi hola esango. Jarri danak, baina gainean hori emana jarri, porque leheno etxon, roidean sartuta kola mandaegon eskuz, brotxakin. Horrekin emateguan kola, porque horrek etzean lagatzen, kola golpia eta, porque ondo naztu beharroan, hautza beti pilote egitean irina bezala, lehin beharroan beti fin-fina jarri. Eta, ez pauan, jartzen bola horietagoa gelitua zan, gehan puzlu ateatzen. Puzlu ateatzeak ez zala peatu, eta saltatu iteguan, altza iteguan. Eta hori eziteko, bihartzean ondo fin-fina pasa. Loti diseinua nik ella izango nola intzan, porque halako gauza erreza zan, hanik guikik izte nuadek, ekartze zuela txapa, juntatze zuela txapa haiek, sartze zuela prentzan egitean. Prentza ekarri zuela eta modelua nundikan ekarri zuen, porque modelua ezan pentsatuan, arrezinean. Modelua kanpotik ekarri ziren. Makina hori diseinu hartu zunean, o ikusi zunean hori tia bakala, etzen, nun ikusi duzun, porque hori ezuan, diseinu hori ezuan hemengua. Ikusi tokian, jakingo zeian, moldiak nun itezian. Eta moldi horiek karriko dituen, Italitik. Moldi etorriko gen Italitikan. Eta orduan, moldiak karri ziren, eta prentza guan hemengua, normala, de ursillo, deitzen ziren da, roska batian jatzitzean, plantxa bat, eta zabaldit, ezen. Eta teknikare bai, porque hemen ez etxean horitikan. Hemen etxean moldiak prentzako ez zituen, bainein hemen. Eta holako instrumento batzu egiteko hemen etxean. Esperientzia hori, eta ez zuen jakin egingo hemen nola itazan hori. Kubikua. Uan kubiko bat. 60x60ko kubikua. Altzatzeuan eta han barruan zekan forma.
jartzean da, bat bestian zartzean, goiko esizekan, zea batzuek, pestaino batzuek, ez zion eta fijo. Uauan. Han ibili beharruan, orduan, justu ebakita. Justu beharruan. Porque honeak abai sobre bat zian, baina hemenguak ezin nuen, sobre eman. Porque ez zion latzen da. 55, 60ko moldia. 60ko moldiak. Bi molde, auto ondiak, eta gero beste hori, ituan, molde hau eta hori, hanka hau eta hori iguala ditu. Beste molde bat zian. Bai, eske molde hau huetuan ebaki gehiago. Aluminioa berotu biarruan. Eta nola? Eki behar ziren zulo batzuek, pasatzeko resistentziak eta zeak, eta resistentziak gehiago gaina egun behar ziren, ez ziren jotzen, ze aluminioa. Aluminioa dani ezo berotzen. Aluminioa berotzen demoakin, porque resistentzia bat zean porzelanazko anila batzu bezala, apart, ez konetaz, ez kalambrek emateko esateko, ez konezio egiteko. Aietzi, eskan jarrita, iteko dana pintauta. Porque txapakin da, txapa bustitzen ba, euria hartzen bau txapa egozen mobiletan, o humedadea pixkat, altza iteuan. Kolak askokin da, altza iteuan, humedadea hartzen bau eta hau ez. Hauan, restaurantetako eta kafeteetako eta egon leike uretan, eurila inletek eta nehitzen zerre pasatzen. Porque nehetza fallo bat esan nuen hankasuila egitea. Porque lurrien dauna eurila egitea zikina. Hori duan, berdiak hoi hauan ze egitea, hankak azindu hauena. Berdia eta zuila eta horila eta zuila, generalian. Generalian gehiena hori nuen. Hore, basi hauan dana zuila. Abek, hanka hauek. Eta hanka hori zuileak, jode, zikineak.